klima aldaketa, berotegi efektua. Berotegi efektua eta klima aldaketaren fenomenoa. Uf, hau beroa. Aizu, Alicia, ez altzara ohartzen berotegi efektua indartzen duzula horrela. Berotegi efektua? Jakina, begira, klima osatu zenetik, duela 4.500.000 urte? Etengabe aritu da aldatzen. Baina klima aldaketa biziki ari da azkartzen. Zientzialarien ustez, honen eragilea berotegi efektuaren handitzea da. Baina zer da berotegi efektua? Atmosfera gaztaontziaren antzekoa da. Barneko temperatura altuagoa da kanpokoa baino. Lurrari antzeko zerbait gertatzen zaio. Eguzki izpiak atmosferan sartu eta lurra berotzen dute. Ondoren, lurrak berotasun hori igortzen du. Baina zenbait gasek, karbono dioksidoak batipat, oztopatu egiten du hori. Eta ondorioz, planetako temperaturak gora egiten du. Hala gertatuko ez balitz, lurrak -18 graduko batazpesteko temperatura izango luke. Dituen 15 graduak eduki beharrean. Berotegi efektua eragiten duen karbono dioksidoa atmosferan betidanik izan da, baina gaur egun arazo bilakatu da. Klima aldaketaren arazoa. Lurraren temperatura azkar egiten ari da gora. Basomozketen, industrien eta ibilgailuen eraginez, karbono dioksidoa neurririk gabe handitzen ari da. Eta zer? Karbono dioksidoa konbustio guztietan sortu eta atmosferara bidaltzen da. Eta lehen aipatu moduan, berotegi efektua sortzen duten eragileen artean nagusiena da. Berotegi efektua areagotzen ari da, eta ondorioz lurraren temperatura gora egiten ari da. Eta zergatik diote gora egiten ari dela lurreko temperatura? 1988an sortu zuten IPCC deritzana. Hau da, klima aldaketa aztertzeko adituen elkartea. Mila bederatzireun eta 1980an eman zuen argitara txostena. Lurra berotzen ari da gizakiaren eraginez. Eta zer gerta daiteke? Honela jarraitzen badugu, 4 gradu igoko da temperatura 2100 urterako. Ondorioak larriak izango dira. Ekaitz gogorrak, uholdeak, beste zenbait lekuetan, lehorteak, desertifikazioa. Basoak murriztu egingo dira, poloen zati batzuk urtuko dira, eta itsasmailak gora egingo du, 13 eta 84 zentimetro bitartean. Kostaldeko herri asko ura hartuko ditu.
zenbait eskualdetan, ur eskasiagatik nekazaritza etekinak gutxituko dira. Gaixotasun tropikalak beste herrialde batzuetara zabalduko dira. Baina ez algara ez erregiten ari. Kioton, 1987an, karbono dioksidoaren igorpenak gutxitzea onartu zen. Herri industrializatuek, bataz beste, 2012ko 105,2 gutxiago igorri behar dute. Azkenean, 2005 urtean, Kioto indarrean jarri da. Horretan, asko saiatu da Europa. Estatu Batuek berriz, oraindik ez dute sinatu. Kioto betetzea ez da erraza izango baina, zertan lagun dezakenik? Aurreztu energia beste behin ere. Itzali ordenagailua behar ez baduzu. Adi argiekin. Ur beroa kontrolatu. Itzali telebista ez baduzu ikusi behar. Ez piztu berogailua behar ez baduzu. Esan gurasoei sukaldean energia kontsumoa kontrolatzeko. Gogora ezazu etxeko temperatura gradu bat igotzeko, energia kontsumoa dezente handitu behar dela. 107 gehiago. Erne hozkailuarekin, itxi atea, argindar kontsumoaren 106 berak eragiten duta. Erabili kontsumo gutxiko bombilak. Erabilitzazu aukerarik baduzu energia berriztagarriak, ez dut eta karbono dioksidorik sortzen. Joan etorrietan, ibiltzaitez oinez, bizikletaz edo erabilezazu garraio publikoa. Gogoan izan, aldaketarik egingarriena, norberarena. Hasi zu zeu ohiturak aldatzen. Jarraian, erantzun galderei eta zorte on!